Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herri arteko lotura eragin dezala, gure barneko grina konpondu ditzala, azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Irabazi edo galdu, beti zurekin doa, aldegin edo geratu, beti zure barnean, doinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia, musikaren zentzua. Mundu berri bat dago zure aurrean, erabakian hitzesko aukera sorta, emozio sortzaile bat dugu alboan, musikaren doinua. Irabazi edo galdu, beti zurekin doa, aldegin edo geratu, beti zure barnean, doinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia, musikaren zentzua. Irabazi edo galdu, beti zurekin doa, aldegin edo geratu, beti zure barnean, doinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia, musikaren zentzua. Bai, hasi dugu denboraldia, otsaien gaude, eta horrek esan nahi du negua joaten hasia dela, baina argi dago Euskal Herrian oraindik ere negu bete-betean gaudela, baina bai, denboraldia aste dugu, Sorbazke aste honetan hasiko da, eta horrek esan nahi du gu ere martxan jarri behar garela, gure oporraldia laburra izan bada ere bukatuta ematen dugu, eta horrek esan nahi du aste honetatik aurrera bideoak egiten hasi beharko garela, lanean hasi beharko gara, dirua irabaztea beharrezkoa dugu eta aurten Txirrindulariak websaioarekin jarraituko dugu, baina formatu diferente bat eman nahi dugu. Kalera aterako gara, eta begira nol gauden gaurkoan, bakizue pixkat zergatik gauden hemen, eta batez ere kalera aterako gara txirrindularitza zuzenean ezagutzeko, eta ez estudio batean, baizik eta jendearekin zuzenean egoteko, eta txirrindularitzaren atzekaldea hobeto ezagutzen. Horregatik,
urte honetan ikusiko dituzuen bideak diferenteak izango dira, zuzenean elkarrizketak egitea karreretan, zuzenean jendearekin egotea, eta txirrindularitza ingurun dauden gauza guzti horiek ezagutzen jungo gara, beti ere euskal txirrindularitzara foko jarrita. Badakizue, gure proiektua 13 urte dituela, esperientzia handia dugula, baina beti ere gauza berriak ditugu. Eta hori izango bada ere, egingo duguna urrengo hilabeteetan, argi dago lehenago, eta negu giro honetan gaudenez, neguan zer gertatu den errepasatu behar dugun, eta neguan lasterketak izan ditugula, bai pistan, belodromoan, eta baita ere ziklokrosean, euskal zelaietan, errepasatuko dugu, euskal lasterketak negu honetan zehar nola joan diren. Eta behin negua errepasatuta, orain, esan dizuegu, errepidea hasiko da, larunbat honetan bokalen hasiko dugu denboraldia Sorbaskerekin, eta gu martxan jarriko gara pixkanaka, aurkezpen bideo hau eta gero, hurrengo astetik aurrea testigantzak ekarriko dizkizu. Gure aurtengo helburua hori da, testigantzak ekartzea, ez bakarrik laburpen bideo, baizik eta txirrindularitza osatzen duten guzti horien testigantzak ekartzea bideo hauetan. Eta hemen gaudela, aprobetxatu behar dugu beti gure Artzamendin gaude, Artzamendi, Lapurdiko tontorra den honetan, eta bakizu zergatik gauden honetan, beti diru eske egon nahi ez dugun arren, beti ere gogoratu behar dizuegu gure kanala sustatzeko eta kanala besteko modu asko darela, eta horietako bat gure kanalaren kide izatea dela, eta horregatik, mendi honetara etorri gara, Lapurdiko tontor honetara, esatzeko gure kanala babestu nahi badezue, gure kanaleko kide egin zaitezte, eta laguntza txiki
honekin alde batetik lasterketa osoak ikusi ahal izango dituzue, bideo guztiak, ordu bete, 2 ordu inkluso batzutan lasterketa osoa disfrutatzeko eta lasterketan gertatzen den guztia ikusteko, iaz egin genuen bezala, eta aurten gainera, prezioa jetxi degula, denentzat eskuragarri izateko, 2 euroren bueltan dagoelako arpidetza aurten, eta bestaldetik, gure helburua da beti, gure proiektuaren iraungaitza, gure proiektua iraungaitza izatea, eta laguntza honi esker pizkanaka lortzen ari gara. Eskerrik asko, beti ere gure bideoak ikusteagatik, eskerrik asko kide zareten horiei, eta esan dizuegun bezala, aurten proiektuak beste pausu bat aurrera egingo du, eta zuekin izatea ere espero dugu. Eskerrik asko, eta larunbat honetatik aurrera lasterketetan izango gara. Mila esker!